Argiaren podcastak. Waterlooko gudua abak irabazi zuela uste baduzu, Akenaton Pokemon bat dela pentsatzen baduzu, eta Txirrita Mirriren lagun bat, orduan, oroimen histerikoa podcasta entzun behar duzu. Asteartero argia.eusen. Beranduegi. Marxismoa, konstelazio familiarrak, crossfiteroak eta beste flipau batzuk. Bueno, guazen arira? Bai, venga, guazen arira. A ver, Izar. Izar, oso goxoak ekarri dituzun bomboi imaginario hauek, Bai, vale. Bai, nire eguna da. Zure eguna? Nire eguna da, ez? Gaur da zure eguna? Hola esaten da. Berea, bakarri. Abenduak 12, goizeko 5 esnatu, jeiki. Jaio. Bizitzara jeiki, oso ona. Ja, bizitzara jeiki. Bai, jeiki zine bizitza. Eta zenbat urte eman diozu gure Izarrari, Izar? Zenbat bira. Bai, zesan dut? Zenbat urte. Zenbat bira, bai hori da. 29. Bira? Karo, gaur hasi doia 30, ez? Goizeko 5. Bai, hori da. Baina zuze sortu zinen, jaixo zinenean? Bai. Aurretik? Hor ikuspegi feminista edo kristaua zein hartzen duzu. Bale, feminista hartuta zer? Bai. Sortzen zara jaioten zanean? Bai. Orduan, abortuarekin arazorik ez? Hori da, abortuarekin arazorik ez. Jaio baino segundu bat lehenago. Ez? Hor ez dago. Eta orduan, kristauen arabera, sortzen zara, hor, lehenengo zelula. Ernaldu iketen zauenean. Bale. Ikuspegi kristaua eta feminista orduan. Enekin hori? Claro, kristauen arabera da espermatozoideak bere helburua betetzen duen, momentuan, bertan, ez? Hori dago bizitza. Bai. Bizitza urra ezina. Claro, bizitza dago beste ezaren gainetik. Bai. Haien ustez, ez? Eta biologiaren iritziz ere, bai. Ez biologiaren iritziz be, zuez bazara kapasa zeure burua mantenitzeko, autonomua ez bazara, ez zara izake bizidun konsideratzen, uste dut. Autonomoa... Adibes, virusak behar dute beste pertsona bat bizirik mantentzeko. Orduan ez dira izake bizidun konsideratzen. Umeak, izan bateuki batzuk amasei, 18, 20 urte eukir arte, ez dira... Ez bazara autonomoa, ez da izaki biziduna. Orduan globoko langile guztiak biziduna dira, ez? Bai. Ziran, zerain ja... Baina hori Gipuzkoan, edo? Ez. Azte izan da... Espaniz. Hispaniko morio bat. Eta fronte autonomokoak ere biziduna ziren. Eta fronte autonomoatik kapitalistakoak bai. Guztiak bizi dizuen adibidez. Horren lasai asko alzi justen hil besteak ez bazin Euskal Autonomia Erkidegoa. Hori izan ba, Urkullu, Patxilo, Agirre, zein gehi do? Arnaldo, ez. Hori laster. Bere intimitatea. A ver, ez dakizkigu benetan? Zer esaten lehendakarien izenak? Ardantza tauek. Agirre. Agirre, baina tartean... Ardantza Garaiko izan zen, ez? Garaiko lehenen... Beste tipo hori, Ibarretxe. Basegon bat. Eta Ibarretxe. Ibarretxe mitiko izan zen. Espok kapitaina. Eta dago bat tartean, joan zaiguna bai. Ezakit. Hortu zarbe, ez da baina bada. Ez da baina, bueno. Norka gintzen duen. Josu Jon. Ez da esan lehendakari, baina bitu. Berari esker, ez? Azte honetan, energetika multinazionalei ezaritako zerga, pues, agur benur. Onto ira, denon hobe beharrez. Denon behar dugu energia bizitzeko. EJ eta Kataluniako EAJ-koen zein da Kataluniako EAJ? Putxi da... Putxi da hue. Putxi, prensa hona daka.
claro. Prensa hona daka gure parteik. Alde bere hanka independengatik, baina gero... Zuek prensa baten egituzu lana, ez? Zuen prensa partetik ere, prensa hona dago? Prensa hona dago, ez dakit, aspaldi ez dugula berari buruz zer argitaratu ala, putxi. Azkena, hori, bigarren esaldia egin zuenikoa, ez? Bai, horregatik hori noiz izan zen. Dela jabete batzuk, ez? Hori hona izan zen. Oroar politikariak dabiltza desagertuta, ez? Denak, ozer? Denak, ez? Trump kenduta, ez? Bai, ez? Hemen gok zekara jota nahi diazken aldin. Osea, zer dago, zer da, bai, zer. Mengoak, gauzetan, ez? A ber, zuek zuzen normala dela, izan urtetzegunean, hola, osea... Bokata jaten izan, noin dela gutxertu, txiko gure gestio egiten, da, gero, itziteko prest daula da honia. Prestauz, hitz egiteko? Bai. Bale, orduan, aldot hitz egin nik? Bai. Bale, zuek, bakitzuen hundi datorren zorionak? Zorionak? Itza? Zorioneku. Zorionak, a ber. Esaten dute etimologiari errespetua zor zaiola. Hori esaten dute. Jode, haze jaleoak dauden orain olentzeroren abestia aldatu dutela eta ez? Bai. Hori urrengo palestrara. Urrengo gaia. Zer? Segi, etimologikoki? Badator txorionak. Eta txoria, txoritik. Eta itxudan ez lehen baskoiek, batzeukaten abilezia, txorien hegaldiarekin, etorkizuna edo zoria nola izateko. Flipatzen ari da, Torner. Aurre ikusteko. Txoriak nahi du esan zoria, eta hortik zori onak. Txori onak. Eta hortik, erderaz felicidades. Ja, orduan, ez dakit, ze esaten dute? Gero, zoria, ez da lur zati bat edo zoria. Zoria? Bai, lur zati bat edo. Bai? Baina, bai ez da pena edo galdera? Bixak. Ez dakit. Hori. Oso ondo, oso ekarpen. Bai, eta ze diferentzia dago txori eta zori baten artean. Txori balakaldo ondo. Zerria eta txerria bezala. Hori. Eta diferentzia bat dela handia eta bestea txikia, ez? Bai, zerria da zerritxoa, zerria entrañaula eta guzti zendik, ez? Bai, txerria... Ez alre. Zerria da handia eta txerria da txikitxoa. Zerria. Bai, eta zakurra guztia. Hori da. Zakurra. Zapatiak adibidez dira. Txakurra da, obea zakurra, baina, bueno, ez tamaina zaigea. Bai. Tamaina kontua da. Bai, tamaina kontua da. Bai. Bai. Zapatiak adibidez dira paiazoen oinetakoak. Guk txapatiak edabitzen ditugu. Baizea. Ze baizea. Pirritze eta porratx daude. Txapatitxak? Ez. Eta otxalan bezala. Ia txikitxua orduan. Otxalan egin ezartu, Ja, gainera nahikoa landaka gaizuak, Joe. Hostia, gainere... Horrekin hasi nahi nuen. Otxalan egin? Bueno, otxalan egin, izarrek zairitzi dakan, jaiat eta jiri alzalm eta zehazkia bujamet aljunari buruz. Zeinak? Ez, bujamet. Kurduak? Seguramente horrondokoak, ez? Siriakoak? Bai, bueno, pizka, bai. STH o nola da, hori? HTS, ematen duela txampu bat, ez? HTS. Bueno, do EAJ-ren makroproiekturen bat. Ere bai, HTS, edo hizkuntza politikarako zerbait. Edo oinatiko ekonomia, ekologia politiko lantzen duen... Edo GKS-ren enegarren txiringitua, ez? HTS. Herri... Txapatilla sozialista. Baleta, ziritzi? Siriari buruz. Bueno, jaiat eta jerimi alzan. Zer da hori? Oine, rebeldiak. Hori ba, Nola ditu behar diegu? Ba, rebeldi... Matxinoa, rebeldiak... Rebelde bat duzen, ez? Herria... Kontuz Tornerrekin idatzi du artikulo bat, Bai. Hori buruz, bai. Azu baditu zehaz horre buruz. Astelenean erredakzioan aterrizau eta baika, Siria. Eta ze kategoria erabili duzu? Proetalgoa, herria... Gobernuaren aurka matxinatu diren... Indarrak, edo horrelako zerbait. Baitu. Indarrak. Baina hemen eukan... Nola esaten da... Ni zentzuratu nion, ¿sabes? Esati bat. Bai? Bai, nola esaten da... Komisario politikoa edo nola ziren horiek. Asigin eukan alboan idazten eta dardarka. Ostia, errebat hau atzian. Eta begira, abertze idazte. A ber, esan orain, publikoki esan abertze barbaridade idatzi zituen. Idatzi zuen, herritarrak posiz edela eta ariziela ospatzen. Danak, Sirian guzti. Ja. Bueno. Horren subjektu politiko herritarrak, ez?
Hori da. Eta, kalo, galdera zan, eta gutarra balira, Ja, jarriko genuen. eso. Bueno, depende, Ja. Depende. Orduan zuk, ja. Zorain, estatu batueri komunixate ez, zeko menizako? islamista gartzia boteria. Bai. Ez badia bueno, bai. Eta gutxi egin di, venga. Orduan komenizaia. Hori da, komenizaia. Bai. Eta kurduak zela dauz, guzti honetan? Jodiuta o... Bai. Beti bez. Bomba spin. Bai ez? Bai. Hostia. Bai. Eta ez txokolatezkoak, Txokolatezko bombak. Ze bomba, mota? Bestiak, hola, potoloak. Ja. Ez que hemen ez asko ikusten. Bai, bideo gore daude, Nun? Sarian. Baina, Xen. Baina, oin, hau, gertatu denai buruz? Bai. Hola, gorrak. Adibidez? Pues adibidez, jende jator batzuko bizar luzekoak denak... Nola zan? Abu Muhammad al-Junalinen estilokoak, horrekin uste dutena esan da gola, ez? Bai. Ospitale batera sartzen eta hogean dauden gaizo guztiei, banaka, paradisura bidaltzen, tiro baten bidez. Eta bideoa dau? Bai. Hostia, hori ikusi leke? Bai, ikusi leke. Osa, jentik egiten dago hori eta gero grabau? Bai, haien burua. Bai, karo, nena hori da, bai. Ostra. Bai. Bueno, gerra psikologiko daitzen sako, ez? Bai ez? Sako, joder. Sako. Neuri zeinek, kurduen aurka inaue hori? Kurduak eta kurduak ez direnak. Zabana, Sirian. Aie, bezalakoak ez direnekin, bai. Gutxi bera biri. Iba, tipo, lehendakari berri hau bastante ona pentsauxat berbaiteko ze leyendo Pradales? Eta ze patxade ez bestia, siriakoa. Abu. Iken dago oso lasai berba, eta oso ondo kontroleen dago zer esan zer ez, oza... Eta dukia ona, ez? Dena lortuko zenion. Bai, gauza oso sinplia bezala, bai, oza, nik entrevistaren bat ikusi dut, esat, ostia, tipo ona da, behan lanian, Oza, nik konbentzu inoestan. Lan bat, dauke. Claro, es que Al-Qaedatik pasata gero, ja dena erreza da, horita gero, ez? Bai, supone jo. Ja, Al-Qaedak retorika kontuak beti ondo eraman ditu. Al-Qaedak? Ba, esan zuzatzen duzun ez dut ulerketan, baina ez engantxau iten. Ez dana ulertu da. Bastante simplia, oza da, pum, Retorika azkenean da, ez edukiak ez dago lameste garrantzi, baina tonua da kontrolaiken duzu. Hori. Ba, hilintxo igual, galdera oso komprometu da bezala, eta beak oso lasai mantenitzen da komposturia, eta pum, esan da, eta esan da, hostia, jo, Ja. Hori, irakasle oin praktiketan nabiela, oinetiko ikastolan, igarten da. Zego, aldo zuen baina eduki hon bat, baina retorika txarra egin da, zuzuen gantxeien ikasleak. Baina kontrara igual eduki eskaxa eta retorika oso ona edo. Oinatiko zanda ze adineko umiei. Ba, debatxe bi eta batxi bat eta bi. Eta ebendik agurrak entzuten gaituzte. Eta zematen diezu? Nik ikasi jendot. Orduan nik behatu. Orain nik behaketa fasean dago. Bestengandik ikasten duen irakasloietako bat. Bai, behaketa fasean gaude orain dik. Elkarri begira, sartzeko klasera denak eta... Ez, ni. Bezala ematen dauen irakasleak klasia eta hori. Zuzo beste irakasle baten alboan. Bai, kapa egiten nabil. Inadako zuen kapa. Kapa, hau irakasle izateko gaitzen zaituen mazterra. Zuk usteazu. Api hauekin. Ni bai. Azu bai? Oindola maika urte. Bai? Bai. Nun, izeben? Unir. Errioxako universidadean distantziaz. Ja, kristo guztiak ite dugu, No, nure Errioxako universidade batian. Zatikan. Garai baten Nafarroan parte zen. Errioxa. Euskera zitza egiten zen. Epito alde horretatik ez nun ikusi. Bai, 1100 pikuan, horre euskera zitza egiten zen. Ez, pixkatu hori, Eta lotura hori geratzen da. Bai, hori geratzen da. Inkostiente kolektiboan. Bai. Sin más, lehen merkei bazan, Nipa honon 3.500 eta gaur egun balixo isa 7.000. Ostras, kap hori ateatzak. Bai. 7.400, zehazki. 7.400 da hogei. Bai? Ba, gero ondoren irakasle bezala kobratuko duzun soldata bat, ez? Bai, urtean, ez? Baina nien ezi itxiko irakasle izate guztot. Ze galduko Euskal Herriak. Gazteriak galduko du hor. Referentea. Bai.
Eskerrak oinatin referente asko sortzen ediela azken aldion, Bai? Bai. Adibidez? Bai. Osa, saio hontan erdia oinatiarra denez, ezin diogu egin. Gai arantzetsua. Oinati... Bale, gai Eta Euskal Herdian zarata eragin duen albisteaz, ez? Bai, albiste bat egon da. Ez? Bai. Nire gaian sartzeko gustatu zait nola... Zein da zein jolasa badaba. Ez? Bai. Ez, hola, botezela, klank botatzen, a ver, Bibotea dauka, ez, hori da. Hien luzea, bai, ez. Pues, salaketa, feministen salaketa hortan, pizkatazia nola zan, ez? Bai. Zagorrik sareetan, inizialak, gero ez dakit zer. Ez, testualki hola. Jardo karismatikoa eta... Aurkezlea. Bueno, guztia, ez dakite, ja pentsatu nuen, Kevinek, zerbait aurkeztu aldu. Gero esan du, humoregilla, hostia, oñatiarra. Bueno. Ya está, karisma handia. Eta zu buruan zen genokan, ni. Hombre, ni oñati, kendu nun, Euskal Herri guztia, aurkezle humore, oñati, karisma. Horrarte, jodiuta dintzan. Ja, dintzen, bueno, a ver, nola zentsuratzen dugun hau, hace movida, bueno. Baita babes soziala ere. Badauka. Soziala... Eskerreskuin. Mutil gaztea. Hor ja zintzen ja hor langa jotzen. Hor esan numea. Bueno. Bai, ondion izan letek, Gaztetasuna den gauza subjetiboa denez. Izan nun, pues bueno. Bueno, bai. Artista ugarirekin elkarlanean aritua. Esan nun, bueno, hau neko... Hor ja hasten da, bai. Herri ugaritako holtzetan. Bai. Bueno. Ez? Bai. Zure alterego nahiarekin, ibilizara hor. Bai. Egun programa propio bat aurkezten du. Esan nun, programa propio bai, baina aurkeztu... Ez? Aurkeztu... Eta horrarte. Hor gatu zan. Perfectamente. Hor gatu zan. Baina, karo, hor geho, eraso sexistak egon dira, ez? Ze eraso mota izan dira? Ezakite mota sexistak bai, baina sexu erasoak bai, baina ezakite mota ezakit mota jartzezun, merezidun zertzea, ez? Ez nolakotasunean ez dira sartzen, baina bat baino gehiago, errepikakorrak... Eta ni hor, zer? Zela kokatzen hau zu horra dibez? Kokatu nun erasotzaile gisa? Bai. Nik ez dut eskua jartzen ja, ez da nire buruan. Ja, izar zuzez, egitzi? Kokatu, Hasta que nire zukizatzen zuna, nor da nor jokua zan pizkat, bueno, eta... Gero ez da ere mutxikina horrez, bueno, azkenerago iru neskan buru. Claro, moregilla bestea biba, zan nun, a ver, kendu nun kebinen fitxa, eta zan nun, hau plazadora, ez ezaguna. Ni izate manintzen, ze gertatuko zen berandu egirekin? Zue kondenatu dengo zen duten? Kondenatu, eta gero, ni ze bota, hemendik. Kondenatu... Ni bota... Ez pizka katolikoa da, ez? Hori da, etaren garaian, hori zan, ez? Azkamen askatu, gero, eta hori dena, pizka katolikoa. Orduan, ez dakit, violentzaren bideti jo, inoiz oso beto zan da, jo. Mene kontra? Ez, ja. Gaina ne kontra? Noski, zu izango zinean kabroia. Ez? Ze baina... Haze zurat lebe, sí? Ze? Baina joan nioen zintasuna dago, ez dut zu? A ver, honi... Lehenengo barkamen askatu edo aitorpen bat edo zurat lebe. Barkamena be, ez da oso... Bai. Hoi nau modan esan beharrean arazoak izatea erronkak, eta horrekoak. Claro. Horren erronka bat eguiko nomen, ez? Claro, orain galdetu bat zaio, a ver, Errejón, Iker Plazaola, zer erronka duzu aurretik? Ez? No, ez da bitxe. Eta izan du, herrian, zala sortu du. Ez que ni aspaldian oso introspektibo nabil eta enaiz erlazionatzen errikidekin. Orduan ez dakit ze gertatu den kalemaian ze mugitu den ez dakit. Zu bakitzu? Ez dakit. Bueno, bai, txutxumutxuak edo plagu hau, bai, bastante. Txutxumutxua baino, jo, bai, impactu hauki dago, nik uste. Bai, nire gatik azitxa, baina bueno. Sorpresa? Zure gatik azita? Bai, niretako, bai. Zu lehenengo... Ni lehenengo zu. Osa, impactatu... Bai, niri bai. Mea esati ba? Ba, no lako espero. Bueno, ya está. Txispun. Ja. Bai, hor langa jotzen ari gara, hor ja politiko gizuzenaren mugan ibiltzen ari gara hor, Ja, gisa da. Beri iritziaz dakigu.
Alde guztien. Osa, bere bertxioa. Errejonek idatzizun ipuin hori, zikira. Bai, zeuze dintzun. Ja, joder. Gero hankabarruro sartu den, baina... Bai, eta tipo gatibu bat egin zuen, gatiburen ondore. Baina, ez? Personajea pertsona, no da? Personajea pertsona gainditu du. Ostra, hori, ja. Eta egindako ez da, aitortu, ez da aitortu etzunin. Ez errez. Hirugarren pertsona nire aztea falta zitzaion, ez? Tipo Maradona. Desagertuta dago, Errejon? Joder, egongo da. Bueno, esan dugu epaiketa doala, Bai. Noren kontra. Bai, difamazioa batik, eta uste du jarri duela... Oinatin egon zan, urte zer batzutan, abenduak 31 etorri zan, 31an, bai. San Silvestre ikusi, karreria, ondo faldu, eta... Urte berri hon... Euskal Herriko, uste dut, salaketaren bat hemendik ere atere dela. Harreman bat hemendik ere izan like. Bai, edo mengo baten bat, hola. Eta gero naia hemen inbizia. Bai? Lehen bintzat, bai. Hernanin? Bilbo inguruan. Hernanin? Ez. Nun? Biztokit. Hemendik bizida. Bere minillo bada. Errejon. Bai. Antzeko, bai. Barbilan pinua. Bai. Bueno, Durango egon zinen. Osa, horotziko dugu, ez? Vale. Ja, es que bueno. Claro, es que... Amigo, Zer? A ver, Izer? Dizan biot ba. Ze? Ai. Ez duten ikusi bere programa? Hostia. Deiba dauka zuzenian. Hartu. Nere, bai. Txantxan. Errejon. Hostia, nere A ver. Iker. Hartu telefono. El hormiguero da. Gaztetxekoa da. Hemen da, Hartu. A ver, zuzenian. Esan grabatik abizena. Bai, hartu. Ez dakite zuzenean gauden. Bai, esan abixau, zan zuzenean gauden. Gero moztuko ez dela. Zozi violento gertatzen bada. Toma, hostia. Hartu Oskar. Bai? Zea bat izango zen. Spam. Ez dizuete deitu. Igual nire eguna darako deitu dago. Ja, esan leke. Igual Julian Jantzik edo deitu dago. Larritu zaete, gai hau aipatu eta deia jaso eta arpegiak aldatu dira, Ni xilina, por segaso. Bai, ondo. Gehitzen gabe. Zer, nire egunan arira, narzisista baina, zuen urtez, zuen bizten eukido zuen adin bat, igual, krisi moduko bat eukido zuena edo. Eta behatzi bete dut, eta zer dauen nahiko adin, hola, sanguratxua dala edo. Ba, zango izo 29, 35, 39, Ez, tor. 29? Ez, 30, 32 tarte hortan. Bai. Kriston Saturnazu ahi. Saturnazu? Bai, Saturnok tardaen da, 30 urte, buelta emuten euskutxai. Orduan Saturnazu etorten da, ez da idu, ni Kriston Saturnazu etorri xeten. Bai. Bai, Kristona. Ondien ezin rekupero nabil, hortik. Argaratu pitxu bat. A ver, Saturno, etxen, barkatu, hasi berriro, Saturno? Saturno tardaen da, 30 urte, Bai. Izarrek tardaen da bezala urte bat, ez? Euskutxari buelta emuten. Bai. Beste Izarrari. Bai. Saturno tardaen da, 30 urte. Bai, eta? Eta justo orduan, 30 urtekin, hor krisia etorten da, ez? Bueno, hori zaten dago, Baina Saturnoren 30 bueltak harrapatzen baituzu 15 urte dituzunean? Ez. Da, zu sortu zanetik, lehenengo adiz, buelta bat emuten dago. Bale. Hori asuntua. Hori fizika, zu irakurri, fizika irakurri. Bai, irakurri bat. Desigatzen hau txak. Korsitera jun eta fizika irakurri. Orduan, Izar, oin aprobetxau, urte bete falta esatzu, gutxu... Osea, baindik ez diritsiko bajo. Saturnazoa. Atarian. Jote dut horrek, benetan, Saturnazoa. Bai, Saturnazoa oso gorra da, Zertan igarri zeben. Zertan? Ba, sartu nintzela ne bizitzau krisirik handixenean. Gero hosti terapia nabil. Bai? Bai, hombre. Krisi negatibo bat, beste vuelta oso bat eman arte? Hostia, Eta Saturno, badao, besten batek Saturnoi kontra iten dio? Kontrako efektua baduke? Areri horik badauka hor goran? Ezkenik, Saturnok? Ez to kontrolaien fizika, ez dakita. Ez da konstelazio familiarrak eta beste horiek? Konstelazio familiarrak ez da zer ikusirik. Konstelazioekin, ez familiarekin. Familiarekin igual bai. Bueno, hori. Osa... Vale, osea... Saturnazoa falta pasada. Guk orduan pasadu, aspaldi orduan zu. Zu pasatzen nuen? Ez daukat, recuerdoik. Ez? Baina posible...
Hogeita zenbatekin? Otamaika. Garairik onena dira. Hogeita zazpi da onena. Hogeita zazpi? Nik hori pasau dut. Ja, bueno. Hogeita zazpi. Luzatzen da, bajo itxo. Bai. Ja. Bueno, ni hau nintzen Durango gauzoka fan nintzen eta eroiekin hau nintzen. Eroi, eh? Zein eroi? Bere bakarra. Katakrokor. Bai, hau nintzen txartekin hau nintzen eta etorri zan nidana bi gauza esatea. Ostia. Esan zidan bata berandu egin esan dezakezu eta beste ez. Eta zein esango duzu? Kao, kontua, ez zidela esan zein, zan zein. Bikain. Kao, eta orduan, ordu bete behar dugunez. Bainera, hau Iruñan bizi da, Ez da torriko naino gu... Eta nik uste lauren artean, ostiatzen dugula. Bai? Nik uste bai. Hombre, egia da, ez da oso perfil igual, fizikoa, da gixau intelektuala. Bai. Perfil intelektualak, igual, nola da... Mikrofono aurren jarri ez mikrofono aurrean, eurra. Baina fizikoki... Ez, ematen dugu, nik uste baiet. Bai. Ez du probatu, Bai, bueno, orduan ez, bi gauzak esango ditut, por si acaso. Bat esaten badut, igual hori zen justo enun esan behar. Orduan, por si acaso, biak esango ditut. Bai, biak esan da, segura bada. Vale, ez esan zidan, erabiltzen zuela beranduegi. Bueno, igual hau ez dakit ondo hartuko zuen zuek, Loiteko? Bai, siesta. Ondo dago. Bai, siesta egin arazteko, behan familiako bat. Hori ondo. Hori ondo? Claro, ondo dago. Bai. Baina, gu, hemen, arro esaten dugu, gu entzule asko ditugula, 1500 entzule, baina, hori da... Pasaen astean 1000, baina, bueno. Horreko astean, 1100. 1000, bajau inju. Bai, ez da. Uste dute. Asmatzen nahi gaz. Saturnaza. Gure entzulen erdiak erabiltzen badute siesta botatzeko, eta beste erdiak pentsatzen badute entretimentu hutsa dela, hau politikoa. Hau birplanteatu egin behar da asuntoa. Birplanteatuko dugu datorren urtean. Birlandatu. Hori bat, eta bigarrena? Loiteko, hori berria da, Bueno, zuk ziklismoa bezala, eta beste. Konparatuko diazu 6 orduko kaka hori. Xabiagasen... Bai, eta likotera, eta hori dena, bai. Ni orain afizionatu naiz, balkatu la mostea. Bago de flipauak juten diela, ez dakinoa, baso batea, edo... Eta biziraupen zea bat. Eta nola, eta grabatzen duten, nola erekitzen duten, tipo, edo babesleku bat, edo etxola moduko bat, hola, eskuekin, hola, tresna gutxirekin, eta bidena, eta gero grabatzen dute prozesu guztia, gara, ez dakizen bademora, eta gero, pues, komprimitu egiten dute, ordu berdi, ordu bete, hola. Eta loiteko... Jorrik, ikusten dago edizio asko. Entzun niten dezu, hori ikustekoak dira, ez? Entzun gutxi, baina, bueno, nola... Horrek hitz bat dauka, ez? Zela ditzen zaio hori, inglesez hitz bat. Zerri, etxe txoiek itea? Superviventzia, zagutza, movida honai. Ja, hori barruan daran bago, gure instinto sakonenekin. Baina, kriston txazak, Ez pentsa... Vale. Osa, kristonak. Ja, hablan pijo. Bueno, baina... Blanco basura, baina pijo. Bustina, eta handago guztiakin. Dakaten gauza bakarra hola kanpoti, da tipo serra bat. Hori bai. Eta... Hola, zuzer, hola... Burniaroko gauza gehiago, ez? Joina, gero horrik eukitzen dago edizio asko, Bai, trampa, egongo. Loiteko, ondo. Eta beste hori BMSD o zela hori? Ez, ASMR, hori nik ere... Bai. A ber, reproduzitu, a ber... Zertaz izate. Baina justo horiek ez eski gustatzen. Hori, ez. Zer da ASMR, zeiz esate? Hori, oina egiten da. Soinuak. ASMR. Da, relajaitzeko garuna edo. Bai. Bera, zaratak atatzen. Bezik ya lo mosua dako zua. Jarduri. Nervioso. Neri batzu funtsiona egin dozte, Zueri bai. Baina orain daude, horietaz aparte, Kevin bigarren mailan egiten den hori hortaz aparte, masajeak, adibidez, bilea mosteko... Hori guztazkat, igual... Elepandegi batera jun... Hori, kris. Eta grabatu, izen badaka, fenomeno. bizarra egiten.
Soinua? Ez, dena dira bideoa normalean, baina gero zu entzutezu bakarrik. Eta zarata grabatzeko tramankulo berezi batzu dauzkate? Ba, masajetan jartzen dituzte, besoetan, Baina kamarak edo mikroak bereziak dira? Mikroak besoetan, eta pandegien ere besoetan. Supermikro batzuk. Mikro. Bueno, bai. Eta lido. Jode, vale. Eta berandu egi. Ez? Hor sartzen da. ASMR berandu egi. Ja. Gaurko titulua. ASMR berandu egi. Vale, bueno. Featurin. Edoiren bigarren... Ez, egoi zegoen liburu kezpe baten egia esan lehenengo aldia... Txun, isiltasuna. Ez nau? Hostia. Eroiren zat. Baina, segi. Eroi mesez, iatzarri, zuri buruz gabitz, hitz egiten. Claro. Zuri buruz gabitz egiten. Iatzarri. Marxismoak bazaitu. Nor da edo, jendeak badaki, entzule badakite? Bueno, nola definitu bitzetan? Zuak itzu dauela Iruñan Katakarak izeneko denda bat? Bai, editoriala eta tabernia. Bari, hori da, ez da dendia. Bola batzuk ikin dago, la kroketa bola batzuk, jota honak. Liburtegi badago kristona, baditu kroketa batzuk. Ez euskalduna, El almuerzico... Bai, San Fermietan el almuerzico rinde, vale. Bai, barkatu. Nik bai. Bai, ole. Bai, baina, ez zan almuertziko izan gozariko. Izan gozaritxoa. Hor, elkartzen da Euskal Herriko jente progrea berta fagoten da, tragotxo bat atu bazkaldu eta bitartan gauza... Osa fuerteak. Bai, gauza oso fuerteak. Pentsatu esan. Hor mikro bat jarrita ere hor, bakoitzaren pentsamendu garun barruan hor... Bueno, hori esan da... Hori esan da hauek ituten podcasta, zuzenia. Gorkatan parauak. Basilika, hori da. Ja, gaina... Edo izekon tartian, ere. Horako podcast batekin sartzean horrena da, eurek ezin jagoia erantzun, zatik euren estiluak inestator bat guri gurekin sartzean. Hortak erantzungo luke, fijo, beste modu batean, zeharka badare, harrapauko luke. Gure gorka palduta dago, ja. Bai, baina ningo luke zehoze. Bai, boligo, a ver. Zan hasiko, doainkiro, zehatzen baina. Bueno, oin Leire Lakastak etara dau liburu bat. Leire Lakasta da itzultzaile bat. Behan lehenengo liburu itzuli hau. Eta horren aurkezpenean egon nintzen, eta horregatik egon eroi. Euskal Herria Irratiko Lakasta, The Real Lakastarekin lotura ibaldaka, horrek? Egia esango dizut. Ez dago tideiz. Bueno. Gauzat, eroi, bere izena da? Edo... Bai. Ez izena, da, eh? Eroi etxarte. Bai. Eroi jarri zuten bere, bai. Goizetan Faktoria, ez tozu entzuten? Faktoria horre debatiak egoten dira, debate politikoak eta... Ez. Artefaktua ez da hori, ez. Bea bai, pixka bat. Bueno, horre ezak gaur egun dabile, baina lehen zebien. Bueno, a ver, bigarren gauza. Hemen, eta orduan, Leire Lakasta honek etara du liburu bat, Ani Ernauch izeneko tipa baten. Ani Ernauch, bai. Sauna. Sauna, idatzi dugu horri. Karo. Super sauna, Elkarrezketan genio. Nik horregatik ezagutu nuen, eta horregatik joan nintzen. Eta hor, pixka da estetika eta politikan arteko relazioaz, eta artea ber neutrala den, edo, ea beti den futbola bezala. Neutrala. Bai, hor politika kanpoan utzi. Bai. Bueno, hori da, ez da bida. Oin gaina, mai gainean dago Euskal Herrian, ez da bida hori. Artean helburua zein izan beharko litzateken. Individuala den, kolektiboa den. Hori izaten zuen, Leirek hori holako osak esan. Zer esaten zuen, hori izan hildo sozialistakoa? No, detzen dira. Ez zuen esplizitatu ezer, nila banebilen, baina hori... Nola ditzen dira hauek? MS. Baina horren barruan... Ekida. Bai. Ekidak hori da bere lana, ez? Bai, hori da bere lana. Bai. Ez lako izena liburuak? Bai, labana... Zerbait labana da. Igual, artea labana da, igual. Olako zerbait, ez dakit. Bueno, gehatu nintzen gauza batekin batez ere. Edoiek esan zuen gauza bat, dala... Baina edoi zertan izan hor. Bea katakarakekoa da. Eta beak editatu du liburue. Bai. Vale. Katakarake da kooperatiba, ez? Katakarak koop. Katakrop. O igual SL o ez dakit zertan. Bertako akzionista da. Hori galdu indet. Hori, ma hotxetungek Tostoien liburuak irakurtzen zituela. Hori.
Tolstoyen liburuak. Batzuk badazkate. Hori da, aurkezpenean esan zuena, zimaz. Orduan, beraik liburuan aurkezpenean, eta ni apunteak hartzen, eta momentu baten pentsatuko zuen, tipo honek interesa du liburu hontan, seguramente hori pentsatuko zuen, lehenengo filan negoen hor apunteak hartzen, baina egia esan, kanpoan euria zegoen, eta azokara sartzeko 50 metrotako kolak. Egon zineten? 50 metroko? Ni gainan lanian. Zela segunetan. Ni hostialean. Hostialean. 50 metroko kolak ate bakoitzen. Bai, ordu bete eta... Ja. Ahontzan jendia ordu bete zain. Ordu bete ahontzan jendia? Bakarren batzu, bai. Niego nintzen konfundiu eta bulegon kolan, bulegon hilaran pentsaien zala azokara sartzeko jara. Eta zei, bulegora? Ez... Baina, ze kampuan, zeon kola. Bai, kampuan, zeon, hilara bai. Oso poliki hoian. Primara, arrarua zen da, pertsona tipo iguala, ez? Osea, hilara osoan. Ja, bigote fineko jende pilo bat. Anistazun falta. Modernuki pilo bat. Eta nintzen susmaiken da, aurreko esan dutzen ebarkatu. Ze hilara da, eta hau bulegon dako... Ez que ate batean zegoen bulego eta bestetean zegoen toti. Ja, bai. Jode, jarraitzen. Eta zune, bai. Claro, nik uste estrategikoki kokatuta, hilarek bat egin ez ezaten. Ez que hori da, ate batean eguen zune. Bestian toti, bestian zetak eta bestian bulego. Zune, hau jo zune arakiztain. Zune. SH ekin idazten du, edo nola? S-U... Bai, ez que zu bereraz da. Zura da, U... Zune. Bi puntituara zela dia. Ez dakiz da beak, no zetuen. Zela dia bi puntituak. Dieresia. Zune. Ieresia? Dieresia ez alda sartzen dizuten sabelean zerbait, ez edo miltzurunean. Ja, ez dakit. Bai. Hori zuza erizaina? Ja, baina ez akordaik. Dieresia. Ja. Egoerako. Dialisia. Kategoria filosofikoa bakai kontrolatzen duzu, ez? Eroiren bigarren. Bai, txoin. Eta gero joan nintzen, entzun. Oso importantea. A ver, Pancho Villak esan zuen bezala. Banaka, mesedek. Hori da. Gero nintzen, Heteron aurkezpenian. Hetero da liburu Uxue Alberdik etara dauena. Bai. Eta guztia ulertu nuen, baina nintzen gai izango reproduzitzeko ze esaten zuen. Osea, idazleen hitz egiteko modua ez aizu iruditzen oso partikularra. Idazle kategorian tan noiz hartzen zara? Idazleen idazteko modua? Liburuak idazten. Ez, liburua daukazunean, poesia liburu bat, lerri bat, Bale, bai. Nagusiki hortaz ezagutzen zaituztenean. Hori da, ezagutzen zaituztenean. Bai, orduan ados nago. Bai, ez, ados edo ez. Osa, nik guztia ulertzen nuen, baina gero nik galdetu zidaten, eta hori zen mu, zesan zuen, eta nik ez dakiz zesan zuen. Ez dakizu zesan zuen, teitza egin zuen, ordu erdiz? Bai, ordu erdiz. Sokoratu eta holako hitzak, sokoratu idazketaren erliebeak. Idazketaren erliebeak. Hori da testura duen prosa. Holako, a ver, zehazki ez zuen holakorik ezan, baina holako, Zukaldaritzarako ere balioz ezaken eskera, ez? Ja, bai, paisaia metaforikoak. Eta zer, paisaia metaforikoa hori bera metafora da. Baina metafora hitza duen metafora bat erabiltzen baduzu, ez alzaba hitza. Metafora. Meta. Bai. Bueno, sin más, ez zuen behar esan, baina, bueno, hau nire hausnarketak, sin más. Osona. Eta ezen unez bataz bestean liburu erosi. Jakina. Gazta uzen nuen xoxik utzi zen bai, ni beti gauza berdina erosten dut. Agenda. Bai. Egiaz ez duen esan? Bai, agenda. Bai, agenda. Ze agenda? Agenda feminista. Feminista, ez? Bai. Ole. Izar, zeakotzun, nerekiko iritzi positibo dakotzu? Nik erosinen txapita, gora borroka feminista. Bai? Eta geratu nintzen gogua... Txapa bat, Goguakin itxeko denei euskalduna nana. Ena. Ostia. Bai. Ena edo... Nik ikusi nonian flipatu nun pixka bat, ez nekin noa indikan kampaina... Ze, ena? Lehen biena zeden, ez? Bai? Atxerekin. Udalbiltzana, ez? Hau da, nea. Dando pena, con Elena. Eur, dudia sartu xaten, argazkisa zukiruan behozu, ala momentuan ateatzen dut. Jartu duten nahi duten, hasi total. Ez baina, zure argazkisa, iruan ninbiozu, ala momentuan ateaten dut. Ez dut ustein profesionala dienik. Baina horiek saiatuko dira, ja behin hor zaudela alik eta azkarren egiten. Ez dute jende... Ez dako fotomatoi bestilo bat hor. Ja, emotikono bat jarri alduzu. Gaur egun. Bale. Osa, ez dako argazkirik. Nan horre. Zango du, ez? Bai, baduke. Bai. Zango du. Espaldiz duala ikusi, hori bai da izan dela. Garai baten hori bile ginen, egiten. Agian, despietu zuen, ni baten egin dut. Bere garaian.
Nik inen aurkitu euskal presuen, egutegisa. Hori bat hau? Bai, urtero erosten ostan ama. Igual, ez dagoelako euskal presorik. Bueno. Ez dago... Kenduta 200 piku, baina bai. Betu. Zari kenduta? Kenduta txispun. Zazpionekin konpaduta, gara batek. Ia ez do. Beitu ia ez dagoela, sarri abestu mortuten barruan eta movida, ez? Movida gertatu da? Bai. Bitemikiko errespetu eza. Itzen gendun, ez? Pasan saioan. Itzen gendun hortaz, eh? Zango nuke baiet. Ferminen... Eta parradalesen erantzuna, eta bata bestia, ez? Hortik etorri zen. Nik esango nuke ez. Bueno. Ja, gainetik. Ja, itzen egin da. Gero nif joan nintzen azoko alternatibora. Ez galdu hau. Azoko alternatiboan. Bai. Kimuak atera zuen liburu bat, ez? Hostia, kimuak. Ena eta kimuak. Ze nostalgia. Kimuak ardantza gaur gabiltza. Ze nostalgia, tu. Bakitzu desagertu nintzela, ez? Bai. Bai, etenaldia izango zan, ezan desagertuko guzti. Desagertu inda. Bai, desagertu inda. Ez da gitzera. Bai. Bueno, ya iraian edola. No, posible. Igual, asto egin naiz. Ja, ez da Ja, ez da zuzen ezer. Ja, bere buruaz beste egin du, jaia horretik. Elkarren artean asarratu bertako kideak. Justo. Bozera maiak. Iritsi da justo kontrolatzera bere esfinterraren muskulua. Justo hori, 3 urtetara. Osa, ja, justo hasi behar zen behan kabuzkak egiten, eta... Hildoa zan, ez? Ez, zan lerroa. Lerroa. Eta gurragiri bat edo plazaratu dute, edo... Bai. Bai. Eta zer dio? Hor dakazu? Ez. Hau enekoan preparauta. Agurrik ez zer? Bai, agurragiri bat. Bai, agurragiri bat. Hori behan web horrian badago, eta Twitterren. Hostia, tu. Nik ez dut. Ba, bueno, baina nire aldeko boskaskatuko dute. Ez da egit. Kontu da, kimuak saltzen, bueno, ez zuen, oza, liburu atera zuen. Eta liburu hori doain dago web horrian, eta fizikoki ere doain banatzen zen. Bueno, joan nintzen, azoka alternatibona, eta de repente, azoka alternatibo jentea ez dela kimuakoa, 5 eurotan saltzen hori. Osa, merkantzia etzena, de repente, merkantzia bihurtuta. Ostra, oso ona, eh? Hostia, hoi ze jugada, eh? Hoi ze. Diru hori beretzat, klaro. Kau, hori... Kimua gabe, eta... Bai. Eta? Hori ikusten duen. Iruzkinik ezenuen egin? Ez, bueno... Jakinda, bidatu horiek, zu jakinda. Berez, graziosoa iruditu zitzaidan, baina gero azintzen komentatzen nire lagun batzuk eta esan zidatzen, oie, baina hori grabe izango zen bezala, eta orduan ikusten, hauste, igual. Igual, ze marra do, ez? Igual, baina, bueno, ja... Eta ez denuten esan? Ostra, eta zintzen delitu gila? Ez dakit, antolatzaileak, ez dakit. Baina azoka alternatiboa da espazioa eta gero barruan daude. Postuan zeintzeon. Hostia, Kimua zeintzeon liburu horiek saltzen. Nintzen fijatu. Igual kimua zan. Ez, bakitetzela. Egundik eta okerro. Bai, kauri aukerrena. Desegin da, eta gaia dirua... Zazuk imaginatu, nahi ematen liburu bat doain, eta gero ni liburu hori saltzen. Takata. Ara, esango zuten baitu. Prengatu hauek. Bai, zikiri zenburu aldatu, ez? Eta merkau alternatiboan nun dago? Lehenko azokeik esan lekua? Ez, toki alternatiboa. Gaztetxe moduko... Gaztetxea edo zertzan. Kale bateko lokal bat. Bai, lokal batian. Zine baten goixan edo. Hoi lokala. Denda bat izango balitz bezala. Bakarri bat denda bat dala. Garai baten gaztetxe zaharrean egiten zen. Horrein ja zumbatu zutena, ez? Ja, existitzen ez da... Eraikina bera, ere. Jode, bai, bintzet, azoka konbentzionalean badakitzu aragoa zentzu dian. Osea, ordaindu egin behar da, eta gratis dana, gratis da. Bueno, gratis, ba, igual ordu beteko kola egin dago node, firma bat, baina gratis. Baina, jode. Baina horrez. Baina horretaz nik uste dut, bai, utxune batzuk zela zaten dian, esplikau bingo, ikusine bena. Ikusine ben, euskal kulturako batalla bezala guda txiki bat bi hilaren artian. Bilara. Toti versus bulego? Eskin erreson el jarten. Alde baten eusen, Mikel Urdangarin, Izaro, eta zein zan bestia. Bueno, bi potoloak hori Izaro eta Mikel Urdangarin. Berriru garran zeintzan, potolo edo... Parian eguen korrontzikoa.
Buruzoi hau. Agus barandiaran edo. Bai, mitikoa. Eta tipo horrek aterazun trikitixa, eta gero pandero jole bat gehitu xakon, eta ez dakit zitzaion, ez dakit zitzaion, hola, perikasa, ez dakit hori zilegi da noez, itxen propaganda. Eta jendia, ez dakit zein, bere inguruan, korro bat montauzan, eta claro, jende dana, Mikel Urdangarin eta Izaro hori bizkarra ematen. Eta ikusin dituan, Mikel Urdangarin da Izaro, hola, begi batzuk enpan den, Bai? Epan pikauta bezala, bai. Eta guz barandiaran hor dana emuten, baina, claro, hori zilegi da. Ja, igual zu imagino, txin mafiako za, eta hor kontzertu egiten artea. Bai, hori da. Ez que, nik moskeo mozuak ikusi neben. Osea, Korrontzi versus Urdangarin. Bai, Korrontzi versus Urdangarin, eta Izaro. Eta Izaro epaile. Bai. Ostras. Eta txaba. Nik ikusi nun gauza garrena, Iñigito Txapelpunk, Arnaldo tegikin izketan. Bai. Hanik umeekin. Arnaldo tegik. Jode, Iñigito Txapelpunk. Hostia, eta gero hau juntzitzaio nagurtzea eta ni flipatzen, hostia, gure gaztetako behitu, dio. Bientzako balio du esaldi berak. Nola aldatu dien garaia, kamarada? Jode, jate. Mentzako kantak ez dauzkate. Bueno, bideoklip bat ikusi. Magia, zure ingurua. Magia. Bai. Iñigito Txapelpunkeko, numentzako... Horregatik. Eta arropak ez da, ez? Merkantzia adierazpen ezberdina, ez? Bai. Ni joan nintzen bere postura, eta joan nintzen hitz egiten hor, ez da emakumea zegoen, ez da bere zer, ez da zezen. Eta nik esan, hostia, hau, ez normalian punka erlazionatzen da, zerbait, esan nion ez dakit zer ez zitzaion gustatu. Hene bien, epaitzen, zimaz, esaten, dagoela, perspektiba bat punkarekiko, eta justo, Iñigitok hori apurtu egiten du guztiz. Osa, totalmente. Tipari ez zitzaion gustatu komentari. Bai, ez, punka ez dauka zertan hori izan, ez da gizola zintzen, bai, zimaz. Egia esan badu meritua... Jode. Ez, Iñigitok ez, Aztoka alternatiboa, tipo Donostiko zinemalde alternatiboa bezala. Zatezu, niri zuekin. Baina... Durango gasokatik pasatzen dan marabunta, konsumista, dela impresionantia. Zenba saltzen den, nik ez dakiz gertatzen zaion jendeari, saltzen da, beharrik ez dauden gauzak ere bai. Osea, arropa eta boltsak. Boltsa horiek zen boltsa asko zute zuek, etxean hola mitiko totebak horrek. Benga boltsa, benga bestia, inoiz irakurrez dien liburuak eta hori. Total. Euskal kultura, pila bat, diskoak, zetako. Eta ero da pila bat bortitza, ikusten duzu hor batzuk, utxik, ez dako la jenderi, ustatzu jende pila. Lege biltzarrekuak eta horretu. Joder, oie. Baina horrik peniazte dute, baina gero beste datzuk hor musikarixak eta hola, ez duzuna jo. Joik errukia. Nik bildur pixka pasan, jo nintzen CD bat erostea, ez nekin zer erosi, eta pasau nintzen, CD da, oza horrin hori, dolo bilori, ez? Eta zauden, pues, bulegotok, mon, zakize bestea, izen, eta esan, hostia, denak... Eta gure xarra, Hola, bai, eta gainera zeukaten bat ere jenderik, eta denak zuden hor, eserita bezala, eta hori horregatik esan deleno bigote finarena, eske denok estetika hori zeukaten, eta hostia, begira, hemen ez gelitu ez dakit zer erosi, eta beste estan batean nintzen. Bai, eta erosien izenuen azkenean, zu ere dinamika... Ospa, bai, sentitu nintzen hori, esan duna izarre, bortitz, bai, irutu zitzaiten, hostia, niagoen ganan ez gertu, ez dakit ez da nola zuzendu. Ez dakit zer esan, ez dakit ez dut ezagutzen. Bueno, begira da txegin baten beti... Ja, bai. Osa, zuzara, hoendik, CD-ak eroste dituen izaki horietako bat, Zer erosi zen. Bestela ze karajo erosten dugu agendeak. Agendak. Musika zeatan. Agendak. Kamisetak eta izian saltzen lepo. Edo kosmetika naturalen inguruko liburuak. Bai, baina hori musikariak ze saltzen dute bestela. Kamisetako enberazko, Ze formatutan saltzen dute musika. Diskoak bat zeuden, oza, diskoak. Viniloak. Musika saltzea ja, bere horretan. Ja. Ez? Eta zer hori zen? Lapur oiek. Spotify saleak. Kontuz, nire Spotify piratia da, Kontuz. Ordonondo. Bai, oia. Osa, Spotify piratetik entzuten duzu salgai dagoen musika guztia, ez? Baina ni Rammstein entzute dut, eta Rammsteineko egan neko diru dago. Hori egia. Bueno, pues hola. Txoinek kamisetei buruz, berbetin gauzela, erosinen kamiseta bat, jota txulua, marramiau izeneko batzuna. Marramiau. Umientzako da, baina oso polita. Arketan dia bertan, Martxiano estilora, Lourdes Iriondo,
Chabela Vargas, Rosa Parks, eta zizan bestia. Mexicana kantantia Chabela Vargas. Esan dozu. Bai. Ostras, izango da... Añez Barda, zinemagilea. Hostia, hori non espero. Eta gero, token CD bat, gaizko urte izaten ze... CD bat? Goita behatzi urtekin CD bat erosi. Ja, baina, bueno, izarro. Gaina gaizko urte izaten ze... Ja, eben kotxean egoela jarri eta kontuatu nintzen lau kantu bakarri, zeukala. Ara. Bai, así que gaztetxoni listo datoz, A ver... Eta zenbat ordinu zuen? Hori idea izen buru hona da, Normal ordinu zuen? Hostia, Kamisa, zuta biokin bardu kamiseta hori. Gaztetxo fuerte datoz, listo. Eta zenbat balio du CD. Usto normal, balixo de bela. Zer normal? Amagost euro igual, bai. Amagost, nik erosin azkenean... Nola da reala nere serki oi hau egin zutenak, gola bi izpair urte. Hori zuen eskualdeko. Brigade Loko. Bai. Horiek zeuden, eta esan. Hori erosi zuen? Hau musika ezagutuna, eta bai egin CD bat. 10 euro. Brigade Loko erosi zuen? Bai. Nitu, Hostia, baina esango, ni de palo zuen erosi. Ia zutagar eta aurten Brigade Loko. Joder, Zutagar. Regala nere serki egin mentaldia, erosi duzu, entzuteko. Bai, klar, kotxian. Ante, zutagar eta Brigade. Ostra. Esate izut, bortitza, eta hor ja ez nintzenen bortitz sentituta, hau, hemen bai. Hemen jende... Herriarako bidean hortxe zoia, orea eta laguntasuna eta... Bai. Joder. Oso ondo. Eta hori da, erosi duzuen guztia. Bai, gero komiki batzuk, bizpairu komiki. Ostra, hori izan duzu, azkar eta baju. Bai, eske igual galdetuko dizkida zue tituluak eta naiz akordatzen, ez norenak ziren, ez izenburuak ez ezer. Inork ez dakizki komikien izenburua, lase. Bakit. Kenduta zu beralako jendia. Ez bakasu hontan, ez dakit. Eta hola. Nik ikusi nuen Nize. Nize? Nize. Mise. Ez que gauza da Nize eta beste da Mise, diferentea da. Vale. Mise? Nize. Nize? Nize. Nize? Nize. Zuze? Ez da la Mise. Nize. Mize, a ber, Mize da, Ainoa Miren Arbaiza eta beste. Maiz. Horia, berez maiz dala. Eura ja dauzela... Claro, hitz jokoa, baina uste dut etxidula. Bai, hori. Ja, onartu du. Hori gertatu da, Zan maiz. Irakurri bidota, entzu. Maiz. Ez maiz. Edodan bat, maiz. Ez maiz. Maiz, euskeraz zerbait dela. Zahar da bezala, gutxi eta maiz. Vale. Maiz, joko da... Maiz, sarri, maiz. Sarri? Sarri. Baina ingeles ez idatzita... Hori zeinek harrapatu behar du, mize maiz. Bai, ingeles dunek. Ufa, txekit. Ja, eta hor amore bezala eman dute, ez? Badago ba ingeles bat euskal, zubereraz dakiena. Horrek. Horrek igual bai. Horrek. Ostra. Markatu. Arriskatu ziran. Ta? Hori. Zu naiz. Eta hoin beste dago Nize. Nize. Naiz. Naiz. Nize.eus. Vale. Igual, hau hitz jokua? Osa, naiz be berez. Naiz, polita, cool. Bai, guai. Naiz, ok. Aitu zen du. Vale, Eta horrezaiten du? Naiz da modan dagoen musika tok eta asunto post-pop hipstertiar, hola, ez da egit, ez da egit. Bai, horiek. Bai, estilo hori. Ba igual zapatak eta alkondarak eta... Ja. Hor bai definizio bea. Zapata, alkondara eta prakak txorkeitatik gora. Ez igual ez. A ber, nik hartuko nuke, igual toke nola da, Belakoko... Ximunen toke bat, ez? Gero hartu beste pixka bat, gatz pixka bat ibilbeditik, eta beste pixka bat Thatchersen jarraitzaileek euki izan duten toketxo baten gatik. Bibote? Naiz goratzen. Tipo bat gerrezugun. Bueno, ez da git. Bai, zimaz, hola. Txanask eta... Bueno, baina emaitza da gaur egungo musika normala. Horrek kasetia atera daue. Horrek kasetia atera daue. Bellu, bai, kasetia eta aten dagoen jente hori. Hostia. Banek izan jente normala zela. Kasetia. Ja, urrengoaz izango da, ez? Fiskat originala izateko, zer dago kaseten horretik? Zer zeon? Hola, vinilua, igual. Bueno, bai. Hori jazta originala, bez? Beso, vinilua da super, ez? Horren horretik ja musikalki etzen beste zegoen, ez? Teknikologik, ja, guztia esan zuzenian. Zuzeneko musika. Igual zuzeneko musika, falta. Viniluan horretik, jogurpotiak edo. Jogurpotiak. Bueno, pues hori Durango, hostia, 55 minutu.
Jode gaztia. Bigarren puntuan gatu gara, Bai, falta izan zeigu... Eroien bigarren azertzan. Esan dugu, hostia, da horrekin eski, egibokatu horrekin. Entzun. Nik, falta zaite esateko. Falta zaite esateko eroien bigarren puntua oso importante dela. Eta gero, Bizkaiko, Gipuzkoako eta Arabako foru aldundiko postutan egon nintzela. Joder, ibai eroia. Eta Eusko Jaurlaritzakoan ere bai. Me cago en Dios. Eta ez galdu hau, Navarraldeko postuan bego nintzen. Horrez galdu. Oso ondo. Baina, hori burongoan igual, zatik, eskoin lar. Ja. Nahi oso eroiena finiketau? Luze joko luke. Bai, ez da, oin ez dago denpoik. Bai, ez. Osatu ezakegu, Bizkaten, bueno. Ez du, nahi guztien zait behin gauzak... Ondo borabiltzia? Bai. Ja. Bai, orduan tor, sentitzen dut, oza... Bueno, badatorren ean, lasai. Bai, itxan bi aste edo... Itxengo dut. Bueno, bi aste, igual, hostia. Claro, bi aste, nola, bueno, agian bai, Bi aste, mendi bastetara... Nik aldot, Ogeta 6. Nik aldot. Vale, okei. Bueno, ikusiko. Bestela urrengo aztien. Nik 26 nitu beha pasaba. Jendeak eskatzen du astero, egitea. Bai? Bai. Bizitzak ez digu maten. Hori gauzakola, baina, pentsatu genezake... Nei mutu ezte. Gu ez garen beste norbaitek egitea. Claro. Aste bikoitietan, eta gu... Eta guztia berandu egizatea, baina pertsona diferenteak bitalde bezala. Osa, desdoblatzea berandu egin. Eta ordainpekoak, beste 3 pertsona ordainpekoak. Bueno, ez dakit, hori beste lagui bezala. Bestela programak erditik banatu, eta ordu erdika eskaini. 2 ordukoa grabatu, eta 2 ordukoa grabatu. 2 ordu izketan, da... Bai. 2 ordu izketan. Eta gero... Bai. Gai batzuk igual. Eta bidositan, eman? Eta bidositan. Hori oso kapitalista, ez? Eta zezako zela, langileak matxakatzia pixka bat. Ez zaintza hor zero patatero. Entzulegoarekiko zaintza zero. Ja, respetu gutxi. Oso gutxi. Gaina bukatuko genuen 2 orduko hori egiten, Jon Maia segirilla baten, bezala, luzatu genuen. Hori bai. Ez dut ikusi Jon Maia Durangon. A ver, gauzat. Hortaz iten eso? Ez, ja ordu da, ez? Gustako presarik. Torrek dako gaur, ez? Home, kanta guapo badakaba maiteko. Postirtu Durangoko azokan egon zirenak eta EH-ek egin zuen manifan ere parte hartu zutenak. Oso jende ona. Ostra, horren inguruan be, badago izerri iztegin, Baizta? Bai, jente horren inguruan, bai. EH-etxe? Bai. Bai, Inez? Ez, hori. Apuntatu gauza guztia. Bakizu gauzak usten ditugunean, geratzen direla. Mundua borobila lakarratu baden bezalako eztabaida. Urtebete eta erdi dara magu hor, Ostia, pixka da zazien empatizatzen eroiekin eta ez da egongo eskatuta urrengo biaztetan. Baitu ze ondo. Hori igual... Zatik. Ez, ez dakilako zer... Pesi ja uneskero lo dengo da. Ja. Lo da, Bai. Lo! Bai. Iratzarri! Hala, baina jarri musikea. Ja, bueno... Neri horrexeten Iruña beleiakoak zueri fantxatzen. Ibaina. Durango gazokan, menetan, Baina, de repente, melo hori de... Estampilla. Esan da euskaleteko zer pendiente. Ne ustez, belarritako guzti utzi behar da urrengoen betetzeko programa, bai. Bai. Baina punta bondo. Iruña beleia apunta bengot. Iruña beleia, edoi... Zein da bestea dakaguna? Euskal Herrian euskaz. Euskal Euskaraz, vale. Euskal Herrian euskaz. Nidakat hemen Raimundo Canastero, MDMA zein dako nomo bat. Bai. Eta Barakaldoko osa bat. Vale. Esan da gatzen da, Bueno, entzungo dugu, bagoaz, o nahi zuen? Vale, muxuz. Urte askoa, Espartak dementziala. Hauzo jatora, jende ona. Osena farretik. Dans ce paysage basque, les Basques font les Basques. On voit ce que je veux dire. Devant les frontons de Biarritz ou de Saint-Jean-de-Luz, ils bondissent gracieusement en maniant le folklore à tour de bras, car le tourisme est leur métier. Sartitezen turistak Euskal Aretoan Norio erori girela zepoan Sartzen deno gau zenako ez geroan Osti barbariko espenak Merkatuan ez beletako biperen artean Lidergoa dugu osti bartarok egimentratu
merkatuan merketa ontzeketotan ojo bekiten du gizartean Aurrak ikasazueko mertxantaren artea Ongi frantsesez misa zen masaizaren pasartea Ongi pilotan txiste jarekin salbaiak txistortzeko Euskal kantuak udan turistak pixkortzeko Nabagaitu zuego mitatu Spartakekin Kontzertuak emaiten ditugu Soilitzarekin Ez da klienterik beste sasoinetan Zagaitik beraz jantzin eguz dantzagonetan Balka, xerri bazka Ez duzte besteketan ene Spartaken askan Printzipio atzerakoiekin aski Dena salduko jau azokan saski Balka, xerri bazka Ez duzte besteketan ene Spartaken askan Printzipio atzerakoiekin aski Dena salduko jau azokan saski Amaburu beltzak Gautxi bortutik Erosle potentzialak egiko plazan dira putil Diluztu, gainburdia erakutsi Agian ez dunan etxe goienena bezain itxusi Azken mohikanoen dialektoa mitza Edo hagoixirik balin baduk ikasbiko maila Dena den balin badakik datzatzen Base batiz ez jau gehiagorik eskatzen Nola egaiten da Euskaraz nekezari dira udan horip zinezko holdaga Zein porta ez baltitzulpena oskatzen Lauaren txoriak txori digu frogatzen Itzik ez bada ere zahantzi prezioa Non ikusi dado hainikolako atrakzioa Espartak bitxiringo laizola da bidelki Zatuta folklor bazke Ez dira gehiagoeki Besteketan ene Spartaken askan Printzipio atzerakoiekin aski Dena salduko jau azokan saski Balka bazka, xerri bazka Ez duzte besteketan ene Spartaken askan Printzipio atzerakoiekin aski Dena salduko jau azokan saski